Eguneko irudia Baionan, una hemen aurtengo beste ikurra, paueko artista baten lanak irabazi du aurtengo lehiaketa. Arte gehiago Baionan beti ere, Didamaretoan, Dominique Duplantieren unibertsuarekin, erakusketa apirilaren 24 arte, barnetik ezagutuko dugu. Aktualitatean ere, abortatzeko eskubidea Frantziako konstituzioan sartu dela, talde feministek neurria txalotzen dute, alere baliabide gehiago eskatzen dituzte ere. Arratsaldeon saratik eta hemen asteburuan mugalur topaketak egin dituzte, mugaz gaindiko harremanak aztertzeko. Ongi etorri deneri. Mugaldea, muga, Frantzia eta Espainia artekoan nunden argi da, baina egun guziko bizian, herritarrek, batzuek bederen, ez dute zatiketa hori bizitzen hainitzentzat eskualde bera da bizi eremu naturala. Mugaz gaindiko harremanak sendotu behar direla diotelarik mugaz bialdetako erakundeak, Garapen Kontseiluak, Zederna Lur eta Euskal Herriko Unibertsitateak Mugalur proiektua sortu dute. Helburua gaur egun zer dagoen aztertu, sakondu, herritarrek berek zer dioten jakiteko. Ta hori guzia lortzeko topaketak antolatzen dituzte herri hemen bezala saran. Zerbait ona baldin badu bizigaren eskualdean bizitzeak da, pues, nahi izan ezkero Frantziko gauza honak, Espainiako gauza honak eta Euskal Herriko gauza honak baditugula eskura, ezta? Eta orduan badira zenbait mozkin endaian erosten ditugula eta beste batzuk, pues, Irunen edo Beran ere bai, ezta? Bizikite interesgarria izan da, bazen jendea barnetik mintzatu dena, bere eguneroko arazoetaz, hainitzetan duela urteak dituzten arazoak. Medikuaren gana joateko, autoak erosi edo izenak emateko zenbait ekimen edo erakundetan. Hainitzetan kexatzen gira mugaz, baina Euskaldunek jakin dute beti muga hori baliatzen, alde batean gerra zenean bertzera joaiten adibidez, hemengo sarako baserri hainitz, berdin ez ziren hain ederrak izanen muga ondoan izan ezpalira, ez dugu orain japuzikinik aterako, baina horiek ere hola dira. Lehen interesa dela berezitasuna gaur egun dela mugarik ez dela, erraiten dugun bezala, ez dela gehiago mugarik. Europak batasunan sartu baigira eta batez ere Schengen espazioan, eta mugarik ez dela erraiten dugularik, eran nahi du kontrol sistematikorik ez dela gehiago. Gero batzuetan, momentu batzuetan oartzen gira muga biziki azkarki behiz hor dela. Oroz gainetik, bi estatuengatik, COVID garaian muga gakotu zutelarik edo migrantean pasaia oztopatzen dutelarik. Mugaldeko herritarrainitzek ere zera diote, orain diru bera, euroa, gehienetan kontrolik ez lehen bezala loturakaatik txikitzen ari. Bistan da, bada muga etxea zelarik, bebatzera diferentzial bat sortzen zuela horrek bi estatuen artekoa, eta beraz lekuko jendeak baliatzen zela diferentzia hortaz zerbait sortzeko, eta ordan ahreman bat sortzen zuen, adibide oberena da kontrabandoarena, eta muga horrek kentzeak alde batzuetan, sortzen duz dela inbeste interes, hori alde batetik, megere uste dut ez dela ukatu behar ere estatu nazioen eragina, beti eta azkarragoa dela, eta beti eta egetxago dela erreferente kulturalak, endaiak batek Pariseko batekin urbilago izaitea, Iruindak batek Madrilerekin, ezinez da endaia eta Irunen artean. Komunikazio aroan gara eta preseski komunikazio aroak eragiten ditu ere, beste sortzen ditu eta bultzatzen ditu beste interes gune edo lerro edo esparru batzuk. Eta hortaz, homogeneizazio prozesu handi bada, bakoitzak baliatzen duen komunikazio esparru horretara. Eta harremanak sustatzeko partez komunikabide gehienek mugak indartzen dituztela diote mugaldeko herritarrek. Proiektu honekin ikusi nahi dugu Euskal Herrian muga horren bi aldetako parte guzian, ekialdeko partetik mendebaldeko oraino, Pirineotatik itsasbazterrera, ia zer nolako errealitatea bizi den egun. Helburu nagusia mugaldeko proiektua sortzea, molde pribatuan egiten diren praktikak hobe antolatzeko, topaketa gehiago eginen dute endaian apirilaren 11 eta 13 amaiuan. Pour l'adoption, 780. Contre, 72.
Abortatzeko eskubidea konstituzioan sartu duen lehen herrialdea bilakatu da Frantzia, Versaillesen irudikatu den bozketa bereziarekin. Historikoa dela berresten duen irudia hain zuzen. Eta historikoa da, zenun baiten konstituzioan, eta hor sartzen da badegula askatasun hori, askatasun bermatua. 1975 dago abortua indarrean, Simon Veilek sustatua, baina aldaketa orain eskubide gisa konstituzioan jasotzen dela da. Talde feministek argi dute, beldurretik datorren erabakia dela. Europako beste herrialde batzuetan, Polonian edo Hungrian kasu, eskuin muturrak bertan bera utzi ostean. Beldurra ez gure eskubidea, gure abortatzeko eskubidea galtzeko baita ere hemen estatu frantsesean galtzen bada, aldatzen bada gobernua momentu baten edo bestian ere. Justizia ministroak errandu emakumeen eskubideetan orrialde berria idatzi dela. Liberté pour les femmes de disposer de leur corps. Talde feministek txalotzen duten erabakia, baina orain konstituzioak dioena betetzen dela bermatzeko baliabideak behar direla aldarrikatzen dute. Alegia praktikan abortatzeko eskubidea bermatadila. Askatasuna abortatzeko. Ados, baina ez da eskubide bat. Eskubidea izaiteko eskubide bermatua izango balitz, bapatian baliabideak jarri beharko zituzten baita ere, hor egon beharko ziren jada, eta ez da kasua. Izan ere, Akitanian esaterako, abortu instrumentalizatu bat egiteko itxaron zerrenda 10-12 egunekoa dela gogoratu dute, eta beraz, haurdun daudela berandu jakiten badute emakumeek arriskua dute epeetan ez sartzekoa. Instrumentala, izan behar denean, horretarako kirofano bat behar dezu, ez dute usten planin familiarretan bertan egitea, adibidez, ez dute ematen baimena. Orduan oso toki gutxik daude hori egiteko. Hori esan eta seguntan noiz enteratzen zaren, igual denbora ez dago ja itxoiteko. Planin familialetik berriro eskatu dute abortu emakume guztientzat modu berean bermatzeko plan nazional berri bat egin dezatela. ...2024ko Baionako bestek badute afixa, Ibugald Kultura Xuantak eta Henri Loke besta batzordeko presidenteak egin dute publiko erabakia. Sophie Cugat Paueko diseinatzailearena izan da hautatutakoa, botoen 24%. Sur l'affiche, j'ai voulu représenter le côté intergénérationnel, la dynamique, la convivialité aussi des fêtes. Diseinatzeko orduan bestak elkarrekin partekatzea eta belaunaldien arteko lotura azpimarratu nahi izan ditu sortzaileak. Horretarako gerriko gorri luze batez loturik jendea. Eta elementu tradizionalak antzi gabe, trikitixa, txistua eta nola ez, Leon erregea. Angelun ikasten zuenetik ia urtero dator bestetara Cugat eta konten agertu da irabazteagatik, inoizko lehiarik estuena izan baita. Bigarrena botoen 21%, gelditu da. 13.000 bototik goiti jaso dituzte, mundu osotik, baita Madagaskar, Quebec, Argentina edo Gabondik ere. Gogoratu beharra dugu alaber, aurten uztailaren 10-tik 14 izango direla Baionako bestak Parisko Joko Olimpikoekin batera egin ez daiteze. Dominik Duplantiaren unibertsoa murgiltzea proposatzen digu Baionako Didameko azken erakusketak. Tindua eta akuarela izenarekin 81 lan daude ikusgai. Duplantia hirien planoengatik da batik bat ezagutua eta hego-mendebaldeko etxeen marrazkiengatik, baina sorkuntza intimoagoak ere baditu besteak beste tinduak edota ilustrazioak. Lumarekin eta akuarelarekin eginiko marrazkiek ametsen mundura eramaten gaituzte. Humorez eta fantasiaz beteriko lanekin batera. Arkitekturako marrazkigintzatik ezagutua batik bat 80. hamarkadar arte, afitxak eta postalak egiten hasi zen ostean eta hainbat aldizkarirekin elkarlanean aritu da. 2008 amaieran, Euskal Herriko Etxeak izeneko liburua ere argitaratu zuen. Goyira talde ezaguneko Josef eta Mario musikagileen eta Gabriel Duplantia argazkilariaren aita ere bada. Erakusketa apirilaren 24 arte ikusgai Dida Maretoan. Ikusentzuleok irudi hauekin amaituko dugu gaurko saioa, bihar arte!